2019ko Sanferminetako programa ofizialean askotariko 486 hitzordu daude adin guztietan jaiez gozatzeko. Entzierroaren ibilbidean irris ez egiteko likidoa botako dute gaur. Nazioarteko emause jaso du elkartasunaren 17. Nafarroa nazioarteko saria, Nafarroko Reasek ekonomia alternatibo eta elkartasunezko sareak aurkeztutako hautagaiak Nafarroko gobernu eta laboral kutxak deitutako 25.000 euroko saria jasoko du. Iruñeko udalaren antolamentuak 8 alor handi izango ditu besteak beste, merkataritza barne hartzen duen gobernu estrategikoa eta mugikortasuna zein jasangarritasuna bultzatzen dituena. Errenta kanpaina aitortzaile kopuruaren eta diru bilketaren errekorrarekin bukatu da ekonomiaren hobekuntzaren ondorioz. Egile berrientzako euskerazko 29. literatur lehiaketara lanak aurkeztu aldira, azaroaren 5 arte poesia, narrazio laburra eta berso paperak modalitatean. Noaingo batailaren 488. urterrena gogoratu dute herri existentziale mapean. Pamplonesaren 100 urteak ospatzeko kontzerturako sarerak salgai gaurtik aurrera. Goazen gaurko titular nagusiekin. 2019ko Sanferminetako programa ofizialean askotariko 486 guztira hitzordu daude, adin guztietan jaiaz gozatzeko. 2019ko Sanferminetako programa ofizialak askotariko 486 hitzordu ditu, adin guztietan jaiez gozatzeko. Uztailaren 6tik 14rako 40 kontzertu, 33 dantzaldi, kaleko 154 musika emanaldi. 7 banda emanaldi eta eskualdetako 49 dantzaldi zein musika emanaldi daude pres. Haur eta familiendako 162 ekitaldi, ikuskizun eta jarduera egongo dira. Baitere herri kirolekin 8 hitzordu, 11 antzerki eta 3 erakusketa. 8 dianez eta 8 entzierroez zein zenekin zerikusia duten 34 ekitaldiez gain. Enrique Maia Iruñako alkateak eta Maria García Barberena kultura eta berdintasuneko zinegotzi ordezkariak jaietako programa ofiziala aurkeztu dute. Zeinera udalak, udala aurrekontuko 1,36 milioi bideratu baitu, hots, iaz bezalatxo. Aurrendako eremuak handitzen dituen programa da Medialunako kirolanitzeko guneak jarduera gehiago dituela. Foruen plazako gazte eremua errotzen da, eguneroko programazioaz, eta jaietako ikuskizun jendetsuenetako baten aldeko apustua dago. Su artifizialak nazioarteko hitzorduz eta hoietako asko emakume piroteknikarikin eskutik. Ohikoa denez, Sanferminetako egutegian egun seinalatuak egongo dira, 8an astelenarekin, Baionaren eta hiri senidetuen eguna. 10an asteazkenarekin aurren eguna eta 12an ostiralarekin zarren eguna. Udalak programaren 10.000 elebidun inprimatu ditu uztailaren 2tik asteartetik salgai egongo direnak 2 euroan, liburu dendetan, turismo bulegoan zein tombolan. Ohikoa denez, programaren bersio tolesgarriak egongo dira euskaraz, gaztelaniaz, inglesez, frantsesez eta alemanez. 63.000, aurten berritasun gisa udala, hainbat erakunde eta elkarterekin elkarlanean aritu da programa zenbait kolektiborendako irisgarria izan dadin, eta hainbat euskarri eta formatuan editatu du. Horrela Zerminekin elkarlanean bideo azpitituluez eta gorrendako zeinu hizkuntzan editatu da, ikusmen desgaitasuna dutenendako egokitutako aldaera eginda. Nafarroko Retina elkartearekin elkarlanean eta Braille idazketa sisteman ere editatu da, 11 Nafarroarekin elkarlanean. Aldaera guztiak sanferminoficial.com webgunean daude eskuragai, baita elkarte kolaboratzaileen bidez ere. Gainera programan lehen aldiz seinalatzen dira desgaitasun fisikoaren bat dutenentzat egokituta dauden kaleko emanaldiguneak.
Desgaitasunen bat dutenentzat gordetako lekuak daude Foruen plazan eta Gazteluko plazan jai inklusiboen alde lanean jarraitzeko. Programaren diseinuari dagokionez aurten Marisa Mantxola diseinatzailearen lana da. Diseinuak tipografiaren eta irudiaren arteko elkarrizketa erakusten du, jaietako keinu txikiak eta une ezaguterraxak jasotzen dituzten kolaxak oinarri. Irudiak egunean zenbakiek eta jatorrizko testu ingurutik aterata berrerabilitako argazkiek osatzen dituzte. Helburua nor bere erara ulertzea da, nor bere jaia iradokitzeko pizgarria bezala erabildezan. Gozan, Familikoa eta Bauer Bodoni dira erabilitako tipografiak, biak argiak, irakurterraxak eta adeitsuak diseinatzailearen beraren hitzetan. Maketazioan erabilitako koloreak gorria, horia beltza eta zuria dira. 2019ko Sanferminetako programak Askatasun plazako eta Takonerako aurrendako aisiaguneak berreditatzen ditu eta Media Luna Parkeko kirol anitzeko eremua handitzen du. 2018ko lehen edizioaren arrakastaren ostean aurten parte hartzen duten federazio kopurua 11tik 18 igaro da. Hona hemen aukerak. Xakea, atletismoa, badmintona, eskubaloia, kirol egokituak, esgrima, futbola, gimnastika, golfa, hipika, padela, euskal pilota, piraguismoa, arraunketa, taekwondo, arkutiroa eta herrikirolak. Jolas eremu nagusia Media Luna Parkeko Lubanarroetan badago ere jarduera batzuk San Bartolome gotorlekuan eta Jito Alai pilotalekuan Labriteko atzealdean izango dira. Gainera piraguismoa Kaparrosoren errota udal instalazioan egingo da. Jarduerak irekiak debaldea dira anitzak eta integratzaileak. 8 eta 14 urte bitartekoentzat eta kolaboratzaileak diren kirol federazioetako begiraleak ikuskatuko dituzte. Biztabellan 3. urtez irekiko da birjolastu berrerabiltzea oinarri duen aurrendako jolaslekua. Eta Askatasun plazan atrakzioak, puzgarriak eta festak hauek ikuskizunak egongo dira berriro. Plazatik abiatuta gunea itxitakoan Carlos III oinezkoen etorbidera aterako dira antzerki kalejirak. 12 eta 17 urte bitarteko gaztetxoentzat Foruen plazako gazteremua errotzen da. Egunero arratsaldean 8tik 10 musika jarduera eta ikuskizun mota guztiak, dantza, ikastaldia, karaokea eta aremega erraztatzaileak eskainiko direlarik. Gauez Foruen plaza musika agertoki bihurtuko da berriro. Foruen plazarako berriro eginda entzule gazten aldeko apustua rap eta hip-hopen puripurian dauden proposamenez. Ajax eta Prog, La Furia, La Ira eta Mafalda talden emanaldiak tartean eta baitere bestelako musika estiloak ekarrita, esaterako Koma eta Gatiburen roka eta Efekto Mariposa eta Soraya Arnelasen pop komerzialena. Konpainia plazan arratsaldeko eta gaueko emanaldiei eusten zaie, lehen mailako jaksaz eta munduko musiken sorta zabalaz. Pakito de Rivera Maixu Kubatarraren, Hot Brass bandaren eta Sistema Solar talde kolombiarraren emanaldiak nabarmentzen direlarik. Aurten ere Gazteluko plazan dantzaldiak egongo dira 7 eta 11 saioez. Bestea beste honako orkestra hauekin Nueva Etapa, Super Hollywood, La Fania Perfect, Estrella Central, Jamaica Show, En Esencia eta Nueva Alaska. Gurutzeko plazan ere izango dira dantzaldiak, 8 eta 11 honako orkestra hauekin Meteoro, Azar, Orkesta Dolce, Paraíso eta Grupo Impacto. Uztailaren 12 ostiralarekin zaharren egunean, Los Siresen emanaldia berexe izango da. 60ko hamarkadako Barcelonako rock taldea da. Que se mueran los feos eta quien tuviera una escoba edatu zituena. 14 igandearekin elegantzia mexicana mariatxien emanaldia izango da. 2019an Sanferminetako su artifizialen nazioarteko lehiaketak 20 urte betetzen ditu, egile su onenak bilatzeari eutsiko dio, Espainia, Austria, Frantzia, Italia, Bulgaria eta Kanadako diseinatzaileak ekarrita. Emakumen presentzia aipatu beharra dago, 4 piroteknikari emakumeak baitira.
Hiru irabazle izango dira, 3 sari, 5.000, 3.000 eta 2.000 eurokoak direlarik. San Fermin irudikatzen duen Javier Muroren garaikurraz gainen. Aurten ere Foruen plazan izango dira, herri kirola, folklorea eta kale jira uztailaren 8-tik 14era. Sarasate pasealekuak tokiko folklorearen erdigunea izaten jarraituko du uztailaren 8-tik 14era, emanaldiak goizez eta arratsaldez izango direlarik. Goizez jotak honako hauek eskutik, Voces Navarras, Joar eta Jus Larrotxa errondailak, Voces Riberas, Alegría Ribera, La Ribera Canta, Otero del Cid, Roberto Urrutia eta Corrientes Navarras. Eta arratsaldez bersolari saioak, dantzak zein magia eta antzerki ikuskizunak tokiko taldekin. Entzierroaren ibilbidean irristez egiteko likidoa botako dute gaur gauean. Gauean entzierroaren ibilbideak korrikalariek zein zezenek irris eginez dezaten isurkariz beteko dute. Duela 15 urte hasi zen sustantzia berexean lurzoruan botatzen eta segurtasun handiagoa eskaintzen du ibilbide osoan erorikoak asko murriztu direlako. Iluntzeko 11etan hasi eta goizeko 8 arte izanen dira, ibilbideko 1.700 metro kuadroak likido berexe horretaz zipristitzen. Santo Domingo Aldapa, Estafeta kalea eta Mercaderes. 1.500 litro beharko dituzte horretarako. Nazioarteko EMUSek jaso du elkartasunaren 17. Nafarroa nazioarteko saria. Nafarroako Reasek ekonomia alternatibo eta elkartasunezko sareak aurkeztutako hautagaiak Nafarroako gobernua eta laboral kutxak ditutako 25.000 euroko saria jasoko du. Nazioarteko EMAUSek pobrezia, ekonomia alternatibo eta gizarte ezberdintasunei aurre egitea eta ingurumenaren alde lan egiten duen erakundeak jaso du elkartasunaren 17. Nafarroa nazioarteko saria. Nafarroko gobernuak eta laboral kutxak elkarlanean deitutako 25.000 euroko saria emanda ezagutzera Nafarroko jauregian sariaren epaimaiak egindako bileraren ondotik. Epaimaiak aurten aurkezturiko 35 hautagaien artean erabaki behar izan du. Nazio Batuen 2030erainoko agendan bildutako garapen iraunkorreko helburuak lortzen lagundu duten pertsonek. Gobernuz kanpoko erakunden edo erakunden lana eta ibilbidea aitortzea da sari honen helburua. Miguel Indurain Larraia buru honako hauek osatu dute epai hartu duen epaimaia. Miguel Laparra Navarro, eskubide sozialetako jarduneko lehendakari ordea. Javier Kortajarena Goñi, laboral kutxako merkataritza zuzendaria. Eloisa Ramírez Bakero, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea. Maria Iciar Astiasaran Antxia, Nafarroko Unibertsitateko irakaslea. Diana Lazkano Mayor, Felipe Rinaldi Fundazioaren ordezkaria eta Juan Jesus Etxaide Baigorri, Nafarroko Udal eta Konsejoen Federazioen ordezkaria. Idazkari lanetan aritu da Andres Carbonero Martínez, eskubide sozialetako departamentuko diru sarreren bermerako eta garapen lankidetzarako zerbitzuko zuzendaria. Saritutako hautagaia ekonomia alternatibo eta solidarioen sareak Reas Nafarroak proposatu du, eta beste finalista hauei nagusitu zaie. Aldea Global, Kalandria Gizarte Komunikatzaileen Elkartea, Garapen Ekonomikoko eta Sozialerako Elkartea ADES, Diandea Afrika, Vicente Ferrer Fundazioa eta Redes de Desenvolvimiento da Mare. Emaus mugimendua 1959an sortu eta aurten ospatuko du 50. urteurrena. Privilegiozko egoeran bizi ziren pertsonek gizarte bidegabekerien aurrean bete beharreko erantzunkizunarekin eta bizitzeko arrazoirik ez zuten pertsonekin egindako bat egitearen ondorioz sortu zen. Batzuek eta beste asmoak eta aleginak bildu eta elkarri laguntza erabaki zuten sufritzen dutenei arreta bereixe emanez. Besteak salbatzean norbera salba daiteken ustean oinarrituta. Helburu horri begira bizitzeko eta emateko lan egiten duten komunitateak sortu dira. Horrez gain esparru publikoan eta pribatuan borrokan diharduten lagun eta voluntario taldeak eratu dira. Entitateak mundu osoko herrialdetan lan egiten du, pobreziaren, ingurumenaren eta ekonomia produktibo alternatiboaren arloetan. Gizarte desberdintasunak saihesteko xedez.
Aurreko ediziotan, Nafarroko gobernuak eta laboral kutxak askotariko profilak dituzten hainbat kontinentetako erakunde eta personei eman diete golardo hau. Horrela sarituen zerrendan daude Muhammad Yunus, bakearen Nobel sariduna. Kalkulako karitatearen aizpa misiolariak, errefuxiatuentzako jesuiten zerbitzua, Uganda Network, UNASO, Fedea eta Pozaren nazioarteko federazioa, San Juan Jainkoaren anaiak, Uasu Gambia, Kafo eta Mama Samate, Ekuadorreko Aguariko Bikarikotza Apostolikoa Kaputxinoen misioa eta Isabel Martin, Creative Handicraft. Sari honako hauek ere jaso dute, Manuel Patarroyo Murillo irakaslea, Mama Tuntza izenaz ezaguna den Dimina Kasiala Keniarra, Argentinan giza eskubideen alde lanen diardunen Marta Peionia izpa. Juan Ciudad Fundazio eta Unia txikitako langile bat, Pazientzia Melgarra izpa, Ebola bezalako gaixotasunak dituzten ahantzitako personen alde egindako lanagatik. Eta 4 kontinentetako 73 herrialdetan finkatuta dagoen Labia Campesina erakundea, FAO gisako nazioarteko foro eta erakunden solaskidea aitortua. Nazioarteko elkartasunaren Nafarroa sarian Nafarroko gobernuak eta laboral kutxak sortu zuten 2000 batean, baina lehenengo golardoak hurrengo urtean banatu zituzten. 2010ean aintzetespen hau Bianako Printzia nazioarteko sariei gehitu eta elkartasunaren Bianako Printzia saria izena hartu zuen. Hala ere 2012an hasiera formatura itzuli zen izendapenari naiz saria banatzeko ekitaldiari dagokionez eta 2019ko edizio honetan berdin mantendu da. Iruñeko udalaren antolamenduak 8 alor handi izango ditu. Besteak beste, merkataritza barne hartzen duen gobernu estrategikokoa eta mugikortasuna zein jasangarritasuna bultzatzen dituena. Iruñeko udalaren egitura berria 8 alorrez eta beste horren beste zinegotzi ordezkariz osatu da. Bestea beste, merkataritza barne hartu duen gobernu estrategikoko alor badago eta proiektu estrategikoetako beste bat, non mugikortasunerako zein jasangarritasunerako bultzada nabarmendu baita. Enrique Maia Iruñako alkadeak eta Ana Elizalde, Maria Etxabarri eta Maria Caballero alkate ordeek udala antolamendu berria aurkeztu dute. Aurreko egitura berregituraketaren aurretik 10 alorretan banatua pixka bat murriztu da. Alkatetza dekretua goizean bertan sinatu da, toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legean alkateari esleitzen zaio udala administrazio betearazlearen antolamendua eta egitura ezartzeko eskumena. Honako hauek dira 8 unitate organiko handiak, gobernu estrategikoa, merkataritza eta turismoa, Ana Elizalde zinegotzi ordezkari delarik eta turismoko zinegotzi beresi bat ere badaudelarik. Carmen Albarekin, zerbitzu orokorrak Maria Etxabarriren ardurapean daude, herritarren segurtasuna Javier Labairu zinegotzi ordezkariarekin, hezkuntza herritarren partaidetza eta gazteria Fernando Sesmaren ardurapean, eta gazteriako zinegotzi beresia Arturo Lekunberri delarik. Kultura eta berdintasuna Maria García Barberena zinegotzi ordezkaria delarik eta berdintasuneko zinegotzi beresia Cristina Martínez delarik. Gizarte ekintza eta kirola Maria Caballero buruduelarik eta Fernando Aranguren kiroleko zinegotzi beresia delarik. Hirigintza, etxe bizitza eta osasuna Juanjo Etxebarria zinegotzi ordezkariarekin eta proiektu estrategikoak mugikortasuna eta jasangarritasuna Fermin Javier Alonsoren ardurapean. Alorrek gutxienez zuzendaritza eta idazkaritza tekniko bana izango dituzte. Aurrekoa gora behera hainbat alorrek zuzendaritza eta idazkaritza teknikoa partekatu halko dituzte. Alkatetza, kabineteak batzen ditu guztiak. Udal enpresa eta erakundez bezain batean Animsa gobernu estrategiko merkataritza eta turismoko alorraren menpean izango da. Merka Iruña S.A. eta Komiruña S.A. zerbitzu orokorretako alorrean. Iruñako haur eskolen erakunde autonomoa, hezkuntza herritarren partaidetza eta gazteriako alorrean. Gaiarre Antzoki Fundazioa kultura eta berdintasunekoan. Etxe bizitza eta birgaitze bulegoa, hirigintza gerentzia eta Pamplona zentro historikoa, Iruña bizi berritzen S.A. merkataritza sozietatea, hirigintza eta osasunekoan.
Eta azkenik, energia agentzia proiektu estrategikoetako mugikortasuneko eta jasangarritasuneko alorrean. Gobernu estrategiko merkataritza eta turismoko alorrak honako 7 esparru hauek ditu: plangintza estrategikoa, merkataritza eta turismoa, administrazioaren koordinazio teknikoa, udal gerentzia, gardentasuna, berrikuntza, udal sektore publiko instituzionalaren politika orokorra eta kontratazio publikoa. Lege aholkularitzaren zuzendaritza barne hartzen du. Adibidez, plangintza estrategikoarenak honako zeregin hauek ditu besteak beste. Hiriaren etorkizunaren diseinu orokorra, eskualdeko, estatuko zein Europako finantziazioa lortzea, zeharkako udal proiektuak koordinatzea eta hiriaren gizarte egoerari eta haren eraldaketei buruzko azterketa soziologikoak egitea. Merkataritza eta turismoan enplegu eta enpresa berriak sortzeko babesa emango da, baita ere dinamizazio kanpainak egiteko, auzo guztietan merkataritza jarduera bultzatze aldera plan bat garatzeko. Turismoa bultzatuko da eta azpiegitura turistikoak koordinatuko. Halaber, alor honetan, beste erakundekiko harremanak ezarriko dira. Administrazio elektronikoa bultzatuko da, gardentasuna zein informaziorako irisgarritasuna sustatuko da. Eta Smart City estrategia garatuko da. Zerbitzu orokorretako alorrak, ogasuna eta giza baliabideak kudeatuko ditu, honako zeregin hauek ditu besteak beste, plantilla organikoa eta kontratazioa kudeatzea, udal baliabide ekonomikoak administratzea, tributuak kitatzea eta inbertsioak aztertzea, osoko bilkurako idazkaritza alor honen barruan dago. Hezkuntza herritarren partaidetza eta gazteria alor berean izango da, hezkuntza Joakin Maia Musika Eskola eta Aurre Eskola barne hartzen dituena. Hezkuntza instalazioen mantentze lanez eta esparru honetan, programa garatzea arduratuko da. Herritarren partaidetza herritarrendako arreta zerbitzuaz, elkartekiko harremanez eta sustapenaz onlineko parte hartzeaz eta herritarren konsultez erroldaz, ezkontza zibilez eta izatezko bikoten erregistroaz arduratuko da. Gaztediaren etxea, gazteen zein gazteendako ekimenetako babesa eta biztanle sektore honendako plan baten garapen dira gazteriako unitateak dituen zereginetako batzuk. Kultura eta berdintasunako alorra honako esparru hauei lotutako guztiaz arduratuko da. Lehen esparrua, kultur jarduerak sustatu eta edatzeaz gain, zibibosareaz, liburutegien zein arte plastiko, eszeniko eta kulturalen bultzadaz, eta ondare artistiko handitzeaz arduratuko da. Halaber euskarazko kultur jarduerak sustatuko ditu eta euskara zerbitzua kudeatuko du. Berdintasuneko helburuetako batzuk hauexe dira. Udal ekintzetan genero ikuspegia txertatzea, aholku ematea eta ekintza positiboko neurriak diseinatzea. Beste hauek ere bai, emakumeek zein gizonek norbere bizitza, lana eta famili bateragarri egiteko baliabideak egokitzea. Balizko bereizkeriaren egoerak antzematea eta formakuntza eta sensibilizazio programak antolatzea. Halaber, konpainiako zentroa dinamizatuko du teknologi berriak ardaz dituena. Gizarte ekintza eta kiroleko alorrak dituen lan ildoetako bat zera da. Udalaren gizarte zerbitzuen sistema publiko herritarren eskura jartzea ahalbidetzea. Herritarren beharrei erantzuna emanda, komunitate solidarioagoa, orekatuagoa eta gizarte kohesio handiagoa lortze aldera. Honako afera hauez arduratuko da emakumendako udala arreta zerbitzua garapenaren aldeko lankidetza programa, gizarte ekimenetarako zentro komunitarioak eta komunitate ekintzako prebentzio lantaldeak. Beste alor bat hirigintza etxe bizitza eta osasunekoa da. Hirigintza hiri plangintza eta antolamenduaz zein etxe bizitza eta birgaitzeaz arduratuko da. Proiektu estrategikoek mugikortasunak eta jasangarritasunak 8. alorra osatzen dute. Proiektu estrategikoak proiektu eta obrez eta hiri kontserbazioa arduratuko dira. Proiektuek honako esparru hauek ukituko dituzte: eraikigintza, urbanizazioa, aparkalekuak, azpiegiturak eta oztopo arkitektonikoen ezabapena. Eta Iruñaren etorkizunerako azpiegitura estrategitako plana bultzatuko dute. Mugikortasuna zerikusia duten gainontzeko alorrekin elkarlanean buru izango da mugikortasun jasangarrirako politikatik
ondorioztatzen diren aldaketa fisikoen diseinuan eta jarduketan. Errenta kanpaina aitortzaile kopuruaren eta diru bilketaren errekorrarekin bukatu da ekonomiaren hobekuntzaren ondorioz. Nafarroko zerga ogasunak 343.923 pertsona fisikoen errenta zerga aitorpen tramitatu ditu apirilaren 4tik ekainaren 24 bitartean. 2018ko errenta kanpainaren barnean. Aitorpen kopuru hori 489.912 zergaduni dagokie eta gehiena 48,18,6 itzultzeko atera da. Aitorpenen 35%ek ordaintzeko emaitza izan du eta gainerakoak 6,4ak 0. Itzultzeko emaitza duten aitorpenen 85% ordainduta dago jadanik. Guztira 154,8 milioi euro itzuli dira dagoeneko. 2018ko kanpainak serie historiko osoa hobetu du, bai adierazpen kopuruan aurreko urtean baino 3.637 gehiago, baita aitortzaile kopuruan ere 167 gehiago, eta gehikuntza horiek estu lotuta daude biztanleriaren jarduera tasaren igoerarekin eta lan errendimenduen hobekuntzarekin. Ogasun eta finantza politikako jarduneko kontseilari Mikel Aranburuk positiboki baloratu du. Kanpaina erabateko normaltasunean garatu izana eta ekonomiaren hobekuntzaz, pertsona fisikoen errenta zergaren bilketari ekarri dion gorakada, zerga karga areagotu beharri gabe, izan ere hauxe da, diru kutxa publikoen sarrera iturri nagusia. 2018an pertsona fisikoen errenta zergak 1.452 milioi euroko guztizko saldoa izan du. Aurreko urteko diru bilketa baino 109 milioi euro, 8,2 handiagoa. Izan ere 2017ko bilketa 1.332 milioikoa izan zen. Hauxe da serie historiko osoan izandako pertsona fisikoen errenta zergaren zerga bilketarik handiena. Jakina denez, zenbateko horren zatirik handiena urtean zehar sartzen da atxikipenen bitartez eta errenta kanpainan kuota diferentzialaren arabera doitzen da. Bukatu berri den kanpaina honetan, itzultzeko emaitza duten aitorpenei 167,7 milioi euroko guztizko ordainketa egin behar zaie. Eta ordaintzeko emaitza dutenek 207,4 milioiko diru sarrera egin behar dute. Ondorioz, 2018ko kanpainaren saldo partziala 39,7 milioi eurokoa da. Egile berrientzako euskarazko 29. literatur lehiaketara lanak aurkeztu ahalko dira azaroaren 5 arte, poesia, narrazio laburra eta bertso paperak modalitateetan. Iruñeko udalak egile berrientzako euskarazko 29. literatur lehiaketa lanak aurkezteko epea zabaldu du, 3 modalitatetan. Poesia, narrazio laburra eta berso paperak. Bersoak idatzita aurkeztu behar dira, bersolaritzaren arauekin bat. Lehiaketak 13.000 euro banatuko ditu saritan, modalitate bakoitzeko 3 sari daudelarik. 2.500 euro, 1.000 euro eta 500 eurokoak. Gainera epaimaiak 250 euroko 4 aipamen eman ahalko dizkie, gehienez ere 4 lani, zein modalitatetan aurkeztu diren kontuan hartu gabe. Udalak sariak argitara emanez gero, hoiek gainontzeko saridunekin batera egongo dira. Lanak azaroaren 5 arte aurkez daitezke. Deialdi honen xedea da egile berriek euskarazko literatura sor dezaten sustatzea. Parte hartzaileek modalitate bakoitzeko lan bakarra aurkeztu aldute. Gai librekoa, euskaraz idatzia, jatorrizkoa eta argitaratu gabea. Bere izenpean bakarka literatur liburu bat baino gehiago argitaratu duten egilek ezin izango dute lanik aurkeztu. Ez dira muga horren barnean sartuko aldizkarietan, kazetaritza komunikabideetan edo izaera kolektiboko argitalpenetan argitaratutako parte hartzeak edo kolaborazioak, ez da literatur lanen itzulpenak ere. Lehiaketa honetako aurreko 2 ediziotan modalitate berean lehen saria jaso dutenek ezin izango dute berriro parte hartu modalitate horretan. Iaz guztira 25 lan aurkeztu ziren lehiaketara, horietako 8 poesia modalitatean, 11 narrazio modalitatean eta 6 berso paperak modalitatean.
Narrazioan eta poesian lehen sarian Nerea Balda San Juanentzat izan zen, 2 sariak irabazi baitzituen. Berso paperak modalitatean Eneko Fernandez Maritxarar izan zen irabazlea. Poesia modalitatean lanek 15 orri eduki behar dute gutxienez, eta hoiek alde bakar batetik eta tarte bikoitzaz idatzi behar dira. Narrazioan ere 15 orrikoak izan behar dira gutxienez alde bakar batetik eta tarte bikoitzaz. Azkenik, berso paperek gutxienez 25 berso ahapaldi izango dituzte elkarrekin nola baiteko batasuna osatzen duten gai ezberdinak har ditzakete hizpide beti ere bersolaritzaren arau formalak betez. Lanak udaleko erregistro orokorrean erregistro osagarrietan edo indarra duten legek aurreikusitako edozein bideren bitartez aurkeztu beharko dira. Lan bakoitzaren 5 kopia aurkeztu beharko dira, izen orde batez sinaturik. Zein modalitatetara aurkezten den argi adieraziz. Kopiekin batera gutun azalitxi bat aurkeztuko da, nun sartuko baitira kasuan kasuko izen ordeari dagozkion datuak. Hau da izen abizenak, helbidea, helbide elektronikoa eta telefonoa. Baldin eta lan batean ez badira egilaren datuak behar bezala ematen lana ezin izango da lehiaketan onartu. Epaimaiko burua Maria García Barberena kultura eta berdintasuneko zinegotzi ordezkaria izango da. Eta berarekin batera 3 literatura aditu egongo dira hoietako bat, Nafarroko Bertsolzale elkarteak proposatuta. Idazkaria udalaren euskarazko kultur programazioko teknikaria izango da. Noaingo batailaren 488. urteurrena gogoratu dute herri existentzial mapean. Noaingo martxaren edizio berria ospatu da, herri existentzial mapean. Navarralde elkarteak antolatuta, aurtengo martxan Nafar herriaren erresistentzia izan da aurten jorratu den mezua. Asisko urmen eta kartelaren egila eta ekimenaren pregolaria izan da. 1812ko okupazio militarraren ondoren Nafar herriak jasan behar izan zuen zapalkuntza etengabea izan zen, batez ere erresuma berreskuratzeko saiakeraren ondoren. Urte latzak izan ziren sufrimentu handia gozea egoera iraingarriak eta izurriteak jasan zituen Nafar herriak. Zapalketa honen erdian herritarrak matxinatu eta estatua berreskuratzeko saiakerak egin zituzten. Testu inguru horretan kokatzen da in zuzen 1921ko Noaingo bataian. Nafarren izpiritu sutsuak bizirik iraun zuen mendeetan barrena, halaxe agertzen da foruen aldeko monumentua bertan. Gu euskaldunok beste jaun ez dugu jaungoikoa baizik, atzekoari ostatu, ematen dugu onirizkero baina ez dugu haien uztarria jasan gogoratu du Navarraldek. Pamplonesaren 100 urteak ospatzeko kontzerturako sarrerak salgai daude gaurtik aurrera. Gaur eguerdiko 12tik aintzinera jarriko dira salgai Pamplonesak 100 urteak ospatzeko eginen duten kontzerturako. Pamplonesa eta bere lagunak beti elkarrekin izenburuarekin eginen du emanaldi berezia. Kultur talde desberdinekin eta artista zenbaitekin eginen du ikuskizuna. Navarra Arena pabiloia bete nahi dute emanaldi berezi horretan. Pamplonesarekin izanen direnen artean Iruñeko Orfeoia adibidez, sarrerak navarraarena.com webgunean eskura daitezke 8 eta 10 euroan. Gaur zero oso lainotsu egongo da, eguerdi inguruan lainoak gutxitu egingo dira, arratsalde gauean zaparrada trumoitsu isolaturen bat bota dezake noizean behin. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, ipar mendebaldekoa nagusituz, bereziki arratsaldean. Orduan indartu eta tarte biziekin ibiliko da. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Asteazkenean zerua lainotsu egongo da goizaldean eta goizean goiz. Goizean lainoak gutxituz joango dira eta arratsaldean zerua laino gutxikin geratuko da, erdi mailako laino eta goi lainoen tartekin. Arratsalde gauean zaparrada trumoitsuren bat bota dezake noizean behin. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da eta arratsaldean ipar ekialdetik finkatuko da. Temperatura minima gutxi igoko dira eta maximoak nabarmen edo asko igoko dira.
2019ko Sanferminetako programa ofizialean askotariko 486 hitzordu daude adin guztietan jaiez gozatzeko. Entzierroaren ibilbidean irris ez egiteko likidoa botako dute gaur. Nazioarteko emause jaso du elkartasunaren 17. Nafarroa nazioarteko saria. Nafarroko Reasek ekonomia alternatibo eta elkartasunezko sareak aurkeztutako hautagaiak Nafarroko Gobernu eta Laboral Kutxak deitutako 25.000 euroko saria jasoko du. Iruñeko udalaren antolamentuak 8 alor handi izango ditu bestea beste, merkataritza barne hartzen duen gobernu estrategikoa eta mugikortasuna zein jasangarritasuna bultzatzen dituena. Errenta kanpaina aitortzaile kopuruaren eta diru bilketaren errekorrarekin bukatu da ekonomiaren hobekuntzaren ondorioz. Egile berrientzako euskerazko 29. literatur lehiaketara lanak aurkeztu aldira, azaroaren 5 arte poesia, narrazio laburra eta berso paperak modalitatean. Noaingo batailaren 488. urterrena gogoratu dute herri existentziale mapean. Pamplonesaren 100 urteak ospatzeko kontzerturako sarrerak salgai gaurtik aurrera.